Martxoan, Matilde Sainz Ozinagaren bide nagusiaren bilaketa artean akuarela erakusketarekin hasiko da erakusketa denboraldi berria, eta Juan de Lizarazu aretoan egongo da ikusgai martxoaren 7tik 23ra. Bilaketa esperimental baten emaitza gisa deskribatu du Matildek bere lana, bakarkako 6. erakusketa dena. Erakusketa 5 saietan banatzen da. Basoak, urbazterreko irudiak, grisak, glaziarrak urtzen ari dira, eta Arantzazuko Oteizaren apostoluak, bakoitza sarrera testu batekin. Akuarelan urak duen garrantzia azpimarratu du, margolariaren eta ingurunearen arteko lankidetza aktiboa ahalbidetzen baitu. Bueno, batxaldeon, eta ongi etorri Juan de Lizarazu areto honetara. 2025ko lehenengo erakusketa da hau, eta, bueno, espero denako lako izateaz. Kamaran ikusten ez dan arren, atzen jende pila badago. Matildek esatezu lagunak, tarteko, famili tarteko, bueno, bizkate popurri bat zeola, bertakok, Arrasatetik etorritakok, eta benetan, postekoa da, ze ikusten ez bada ere, sala bete-beteta dago, eta jolin eskerrik asko, gerturatu zeaten guzti hoiei. Esan bezala Matilde Saintzekin nago, lehenengo erakusketa dugu hau, 2025koa, Arrasatetik datorren artista bat da bea, eta, lehenengo aldia urretxuko Juan de Lizarazu honetan. Horretik ere esan bezala, eskarmentu handia baldin mauka, eta hainbat eta hainbat okitan ikusteko aukera izan badegu, haingontan animatu zaigu gurera etortzea, eta aukera izango dugu, datozen egunetan, Juan de Lizarazu honetan, bere obra hau, akuarela lan hauek ikustekoa. Aipatu dut, honea etortzeko aukera, hori izangoa martxoaren 7tik 23ra. Askotan ez ditugu esaten fetxak, eta gaurkoan gogoratu gera. Martxoaren 7tik 23ra, arratsaldez, irikita egongo da, 5:00 8:30 egunero, gerturatu nahi duenarentzat. Breve, decía que, hoy inauguramos la primera exposición de este 2025, que nos acompaña Matilde Sainz, que es un poco la autora de todas estas obras, que luego nos explicará ella con mayor detalle y mayor precisión. Y invitaba un poco a toda la gente que no está hoy aquí, porque aunque no se vea en la cámara hay un montón de gente, de lo cual nos alegramos un montón, pero todas las que no hayan podido venir hoy, todos los que quieran ver las obras con mayor detalle y disfrutar de ellas, pues pueden venir desde el 7 de marzo, que es hoy, hasta el 23 de marzo, a esta Juan de Lizarazu. Mil esker, eskaintzagatik, ez da, usteagatik hemen obra jartzen, hori oso importantea da, margotzen duen pertsona batentzat, izatea nun, ez da, nun argitaratu, nun eman ikustera. Esan duen bezala, Arrasatearra naiz, akuarela margotzen dute nagusiki, nire aita be akuarelista zan, eta, ekarri ditutona serie batzuk, ekarri beharrien, ez dakite margo solteak, ekarri ditut serie batzuk, basoak, urrertzeko irudiak, gero glaziarrak urtzen, hau ezagutuko zenuten, Oteizaren apostoluak ausartu naiz, nolabaiteko, eskulturatik margora ekartzen, errespetatuz Oteiza hundiaren nolabait ezaugarri batzuk, ez da? Utxunea dala, baita ere nolabaiteko obra badirudi erdi bukatua dagoela, ertzak dituelako, tabar, pizkat baldarra. Eta saiatu naiz hori ekartzen, eta gero azkenengo seriak grisak. Grisak, atsegin dudalako gris kolorea, eta pentsatzen dut gure paisaiaren kolorea ere badala grisa. Naiz eta jente asko esan, grisa ez aitatzegin. Baina, Paul Klik esaten duen bezala, grisa ez da ez zuria ez beltza, ez berua, ez hotza, epela da. Orduan, bere nortasuna ere badu. Eta hori ekarri dut. Gehienak ikusten duzue akuarelak direla, akuarela da, nik gehien landu dudana, badaude bi salbuespen, akrilikoak direnak, eta
eta hori da guztia. Urte ezberdinetako obrak daude, momentu ezberdinetan egindak, eta bueno, esango nuke, obra honi buruz, edo gai honi buruz, 31 hori izan zela egin nuen lehendabizikoa. Batzutan egiten duzu zerbait, eta ez zaizu asko gustatzen, edo gustatzen zaizu. Eta orduan esan nuen, gustatzen zait, eta seria egingo dut. Nolabait, ulertu ezazuten, funtzionatzeko modua, ez? Batzutan gai bat hartzen duzu edo margotzeko modu bat, eta atsegin dizu, eta orduan egiten duzu gehiago. Errepikatu barik gai bera, baina beste emozio batzuk sentiarazteko, edo beste kolore batean, beste tamainu batean, eta hoxe da. Eta, bueno, zuk esan duzu bezala, gela beteta dago, beraz, 1000 esker etorteagatik, eta zuei gabe, aber nola.